de repente, guztiok etxea, itxi behar genuen, bai Kristineneako ingurumen baliabideen etxean, bai Juliakoa, bai Urgulen ireki behar genuen espazio eta lanean ginen espazioa. Martxoan ginen eta martxoan normalean gaudeian murgilduta udaberrian eta batez ere udako aktibitateak prestakuntzan. Guretzak udaberria oso urtaro potentia da, batez ere ikastolatik talde asko etortzen dialako, eta orduan horko materialak eta horko monitoreak eta horko aktibitateak prestakuntzan ginen. Eta gero bestaldetik ere, burua edo begia jarrita udako aktibitateetan. Lehendabiziko gauza, bete beharrak edo emandako baldintzak bete behar genitula. Lehendabiziko izan zen, zentrua itxi. Momentu hortan, nahazmena handia zegoen, genekien zenbat denborako izango zen, ez ginen prestatuta etxetikan lan egiteko, eta lehendabiziko gauzak hasi izan zen, operatiba guzti hori prestatu. Koordinatzeko gure artean zer egin, hasieran telefonoz, gero ja hasi ziren sortu plataforma edo bideo deiak egiteko software ezberdinak, nola erosi lizentziak, nola banatu. Nire papera izan da, batez ere bermatzea, hemen gauzak egiteko osasun baldintzak bete behar ziela. Eta horretarako, gelak erosten, banatzen, ibilbideak egiteko bizitak, eta batez ere protokolo. Eta beti nigoratzen dut, sensazioa nagusia zen, hau noiz arte. Beti zegoen ez jakitasun astoratzen gintuna. Hori batez ere da gogoratzen duten sensazioa, baina lana oso operatibo izan zen. Zer egin aurrera jarraitzeko gure aktibitatearekin. Garrantzitsua zen, Kristineneak egiten duen lana ez gelditzea. Gure ideia zen, erabilgarriak izan behar geniala. Eta horretarako, prozesu izan zen, zer egin jendeak nunbait eskuartean izateko guk egiten ditugun produktuak edo aktibitateak jendeak etxetikan ezin zuen kalera atera, orduan hasi ginen eraldatzen gure lan egiteko forma eta eskaintzen gure aktibitateak, baina norberak etxean egiteko. Irudimena sustatzea. Hortarako hasi ginen bideoak, tutorialak, audiogidak, proposamenak nunbait norberak bere etxean egiteko. Hori izan aldaketa. Hortik aurrera hasi ginen nunbait gauzak berriek pentsatzen, honi esker audioak egin ditugu, eduki asko grabatu eta interneten jarri. Hori orain behar zen, pixkanaka hasia ginen gauzak ikutzen, baina orain egia zen, maisu birdugean eraldaketa digitala areagotzeko edo azkartzeko baliogarria izan da, zerbait ona atera dugu gatazka honetatik.